70ko hamarkadan emakumezkoen futboleko lehen taldeak sortu ziren Bizkaian, baina gehienak desagertu ziren, mantentzeko zailtasunak zituztelako. 2002an sortu zen Leioa EFT taldearekin bat egin ondoren. Klub hori 2000. urtean sortu zen, eta Espainiako emakumezkoen ligako maila goreneko Superligan ari zen. 2002. urtea zen eta Athletic Klubek Javier Uria presidente ohiaren eskutik akordioa lortu zuen Leioa EFT Athletic Klubeko emakumezkoen taldean bilakatzeko. Beraz, 2002 eta 2003 denboraldian, Athletic Klub femeninoak zuzenean debutatu zuen Espainiako Superligan, Inigo Juaristi aulkian zela. Eta bere debutaren urte berean, Superliga irabazi zuen. Aipatzekoa da Superligako azken partidan Lehoiek titulua jokan zutela, San Mamesen jokatzeko aukera izan zutela, sale zuri-gorriz inguratuta, taldeari azken unera arte laguntzeko. Horren ostean, Superligako titulua kamioi ibilaldi batekin ospatu zen Bilbo osoan zehar. Klubak ligan duen palmares handia gorabehera, oraindik ez du erreginaren kopako titulurik eskuratu. 2012ko eta 2014ko edizioetan lortu zuen finala, baina biak galdu zituen. 2015 eta 2016 denboraldian, Atletikek 9 urte geroago irabazi zuen 5. liga. Ordutik, klubak ez du titulu gehiago eskuratu, baina beti sailkatu du taulako gune nagusian. Superliga ezarri zenetik, edizio guztiak jokatu dituen talde bakarra da, Levante Unión Deportiva taldearekin batera, kategoriaz inoiz jaitsi gabe. Kaixo, nire izenarena eta hemen dugu Itxaso, lehenengo taldearen jokalaria eta galdera batzuei erantzungo digu. Txikitan zer referentez zenuen jokatzen hasteko? Ni txikian nintzenen egia da referente emakumezko gutxi zeudela momentu hortan, orain zure kasuan gehiago dituzue. Baina nire kasuan gutxi zeuden eta egia da askotan mutiletan fijatzen nintzala, egia da alde hortatik gehiago tiratzen nune mutiletan referente femenino gutxi zeudelako eta momentu hortan etzeolako aukera askorik. Beraz, gehien bat nire kasuan mutiletan fijatuta nire posizio berdinean jokatzen zuten jokalarietan fijatzen nintzen, eta saiatzen nintzen jokalari horietaz gustatzen zitzaizkian gauzak edo gauzetan fijatzea. Uste duzu aldaketak egon direla zua zinetik orain arte? Bai, behitu. Nik igual arlo ekonomikoan argi dago gauzak asko betu diala, eta uste dut askoz gehiago betu aldirela, eta pixkanaka hobetzen joango direla espero dut. Baina igual aldaketa gehiago ikusi dudan aspektuan izan da profesionaltasun arlo hortan, non oain klubetan edo gerozta errekurtso gehiago ditugu. Ni hasi nintzanen adibidez, alde batetik arratsaldez entrenatzen genuen, oain adibidez goizez entrenatzen dugu, gimnasio, instalazio aldetik asko sobetu dugu, lehen dana artifizialen jokatzen zen, oain naturalen jokatzen da, instalazioetan fisio, zerbitzu mediko, bai teknikotan askoz prestatuago dago, askoz errekurtso gehiago ditugu, eta alde hortatik ikuste aldaketa gehien ikusten dudan aspektuan profesionaltasun hortan, arlo instalazioetan eta arlo hortan ikusten dut. Gizarteak baloratzen zaituztela uste duzu? Beitu, lehen orokorrean emakumezkoen kirola gerozta gutxiago ikusten zanez, askoz gutxiago baloratzen zala uste dut. Egia da orain orokorren emakumezkoen kirola eta gure kasun emakumezkoen futbola gerozta jende gehiago ikusten du, eta horrek esan nahi du gizarteari gustau egiten zaiola. Egia da oraindik pausu asko eta asko falta dela, hobekuntza hori asko handiagoa izateko, baina pixkanaka jendearen ikuste gustatzen zaiola emakumezkoen futbola, gerozta jende gehiago ikusten dugu zelaian gu ikusten, eta orduan hori esan nahi du gizarteari behintzat gustatzen zaiola emakumezkoen partidok ikustera. Uste alduzu aldea dagoela gizonezkoen edo emakumezkoen taldeen artean entrenatzeko orduan? Nire ustez
esan dudana, generoa ez da kontuan hartu beharrekoa, argi dago gizon eta emakumezkoen artean fisiologikoki batez ere desberdintasunak daudela, baina hori kenduta beste aspektu guztietan nire ustez ez daude desberdintasun nabarmenik, ez dakit alde taktiko edo teknikoan ez dago desberdintasun handirik, batez ere hori dago fisiologikoki, azken batean normalean mutilek indartsuagoak izaten dira, baina hori da fisiologikoki horrela garela, baina azken batean nire ustez ez dago, nik adibidez entrenamendu bat prestatxerako orduan ez dut pentsatzen, hau gizonezko entzat, hau emakumezko entzat, ez nire ustez genero guztiek kapazak izan aldira entrenamendu desberdinak egiteko. Eta kontuan hartu behar diren gauzak entrenatxerako orduan, bada haien esperientzia maila, haien adina, nolako maila duten, hori da kontuan hartu behar diren aspektuak gero entrenamendu bat planifikatxerako orduan. Baina aspektu garrantzitsuenetarikoa haien prozesuan zein momentutan dagoen da hori kontuan hartu beharrekoa, baina ez mutilak edo neskak diren. Zer uste duzu atletin filosofiari buruz? Nire ustez, hori, ez dudan alen, oso harro sentitzeko aspektu bat da. Hemen daukagun filosofia, hemen bakarrik Euskal Herriko pertsonak edo Euskal Herrian garatu egin diren jokalaria jolasten dutela, eta beste klubei begiratzen badiegu, ez dago horrela lan egiten duen klubik. Orduan, nire ustez bereziak eta desberdinak egiten gaituen filosofia bat da, eta nire ustez oso garrantzitsua da filosofia hori mantentzea. Nire ustez oso txarto iruditzen zait bakarrik talde potenteekin Samamesen jokatzea, eta nire ustez partidu guztiak jokatu behar dute Samamesen. Bisibilitate gehiago